euskal filologoa naiz eta euskararekin maitemin dut da, erabat, ez? Askotan esaten dut, ez da, euskara ez balitz, ba, nik enukela hitz egingo. Nik bere bizikoa da euskararen eragina nire obran. Euskara ez balitz egongo, ni nintzen idazle izango, ez? Ba, etxea da babesleku bat, ez? Etxeak ematen dizu babesa, neguan, ematen dizu beroa, eta udan, freskoa, ezta? Udan, hizkuntza guztiek behar dute babeso. Oso toki erakargarria ikasleentzat, erakargarria gelatik ataratzen direnako, eta hori ja horrek suposatzen duen guztiarekin. Bestetik oso hurbila ikasleak aukera dauka galdetzeko, ikasleari galdetzen zaie, ikasleak ez du gandik eskapatu, parte hartu behar duen eta legez, parte txekiak ere horretan laguntzen du. Eta bestetik edukietan ere oso egokia ikusten dut. Bueno, hizkuntza bultzatzeko modu asko daude. Garrantzitsuena erabiltzea, hitz egitea eta hitz egitea zentzurik zabelen. Ba, niri Euskal Herrian bizitzeko euskarak asko lagundu dit, zeren ez naiz sentitzen bakarrik kanpotarra edo turista bezala, baizik eta ba, benetako parte bat, gizartearen partea. Nik uste dut euskarak behar duela mundua, behar duela mundura atera, baina esango nuke munduak ere behar duela euskara. Euskararen etxea Bilboko San Ignacio auzoan dago eta bere helburua da euskarari buruzko gune espezializatua izatea. Etxe honetako ateak zabalik daude ba euskuntzan interesa duten guztientzat. Euskararen etxearen lehenengo solairuan euskararen interpretazio zentroa dago eta bere helburua da ba euskara hobeto ezagutzea ba modu atsegin batean.